Fabrikazio mekanikoko produkzioaren programazioa heziketa zikloan, mekanizazio, konformatze eta muntaketa prozesuak definitu eta gauzatuko dituzu. Bestalde, produkzioaren antolakuntza eta kalitatearen kudeaketan ere trebatuko zara. Ikasketa oso praktikoak dira eta ekipamendu industrialarekin lan egiteko aukera izango duzu. Mekanikako goi mailako zikloa ikasi eta ulma pakainen duala egiteko aukera eukin eben, urtebete egon nintzen duala egiten eta hori noia 9 hilabete langile moduan. Ikasitako gauza asko oso baliagarriak izan zeat, gero lanian praktikan jarteko. Eta dualak asko lagundu ostortan, atzenean ikasten zaritzen bitartian ikasitako hori praktikan jartzen dozulako edo ikusten dozulako. Azkeni ziklo hau gomendatuko neben, aukera asko emuten dabelako lan mundura sartzeko.